Lehengo aldia Euskal Herria izan zen, oain dela bortz urte usteet, ipar Euskal Herriera joan nintzen, niri familiarekin, zeren ama historialaria izan da, Euskal Herriko zorginkeriari buruzko liburu bat idazteko tantzegun, eta bera pentsatzen zuen, ba, benetan hasi aurretik Euskal Herriko kultura gaur egungoa eta ez, ba, leku turistiko edo historiko batzuk ikustera etoriko ginela, eta hori ikusi nuen, eta akurretan ez lehen egunean egon ginenean, ba, nik uste gizon bat edo euskara zari zela, eta nik baneukan zerrenda bat euskarazko jator oinarrizko hitz batzuekin, eta hausatu nintzen hitz batzuk erabili nituen, eta etor nik uste lehen egun hortan eta bidaialdi osoan, euskararekiko sentimendua edo atxikimendua eratzen hasi zela. Beraz, nik irabili nuen, ba, egia esan baliobide asko erabili izan dut. Hasi nintzen etxean, Inglaterran, beraz interneteko baliobideak ezinbertzekoak izan ziren, eta hasi nintzen zer zen, ingelesetik euskarara, izan ere holandez batek idatzitako liburu bat, Colloquio Basque, eta hor ba, oso oinarrizko elkarrizketak ikusi ziren eta hola ikasi nuen. Eta gero beste ikastaro bat erabili nuena zen radiokultura Lapurdiko irratikate baten ikastaro bat. Topatu nuen eta oso ongi izan. Zan hori frantsesetik euskarara eta asko ikasi zen, subjuntiboa eta batez ere iparaldeko lapurtera eta zuberera pixka eta aipatuz irakasten zuten. Eta hola, gero joan nintzen barnetegi batera Bizkaian, ikasten hasi eta hilabetera edo bi hilabetetara. Eta hor sartu nintzenean erran zidaten, ba, biziki ez dakit ingelesa zara, baina iparraldeko euskara egiten duzu, eta kuriosoa izan zen. Baina niretzako oso gona zen, zeren hasieratik ohartu nintzelako euskararen aniztasunaz, ez? Eta gainaren lehen lagun euskalduna baztandarra zen. Eta bera hasieratik hori, baztandarrez solasten zen. Beraz, baztandera ere, ez dakit, nahiko berreun hitz ohiko badakizkit eta egiten dut, eta pastu eta bertze eta hola, bai, gero bai, hori bizkaera, eta hainbat bizkaera, ze kontatu naiz gua bizkaera ez da, edo mende balak bizkaera ez dela herri baten euskara ez. Zean hori edo Arratiatik Bermeora egondarroa hainitz asko aldatzen da, gero zuberera eta gero interesatzen zaitalaik pentsatzen du eta ez dakit altsasuko euskara zelangoa eta interneten begiratu eta hola, beraz bizkitakit, bai, aldaierak ikasten. Bai, aldi horretatik adibidez, ba, ez dakit, egun gaitezke harro, gauza bat, hainbat modutara adierazteko gai ezateaz, euskalkien gatik. Eta hori askotan gertatzen zait pentsatzen dut, zenbat eratara esan dezaket, ez dakit esaten badakit asko, edo olako, franko, haunitz, ez dakit zer asko dea, eta gaztelaniaz bat, edo bakizu asko, hor euskarak irabazten du. Ba, korrika, ez dakit, ilusio izan neban, zeren ba, asko aipatu dute eta bi urtean behin gertatzen da, ezta? Ba, hori izan, eta bi urte lehenago ez nekien euskaraz, beraz pentsatu, ba, ze ondo, joan ahal izango naiz eta euskaraz eta eroso gainera, zena, oain ez dut berri biziko areta jarri behar, eta zan, ba, ze ondo, oain disfrutatu aldut euskaraz, eta korrika, aldarrikatuz, eta hori dena. Gero horren ostean, gero Euskara Aventurakoek deitu zeaten, esan ez ba, leku bat zegoela, eta baietz izan nien, eta ba, hori kristone izan zen hilabete osoa, beraz, ja oraingoan oso ezen astebeteko esperientzia, zeren askotan igan urtean, eta bueno, urte honetan
eta bai iaz ere bai astebeterako etorri naiz. Eta oso ondo dago eta bat baten euskara dena eta gero itzultzen naiz eta ja ingelesez. Eta oraingoan izan da beti osoa, kenia ni arduraduna, gazte, bueno, niri adinatik nahiko hurbil dauden gazteekin eta haien arduraduna esatea. Beraz, kurioso izan da, erronka bat, hizkuntza aldetik oso berazgarria eta lagunak eta egiteko eta lagunta, bai, laguntasun hori izateko, ba oso polita. Ingelesek hasita ezara ingeles bilakatzen edo estatu batuetan hori ginez gero ezara estatu batuar bilakatzen. Baina, bueno, nik uste eta bai, hori, badago hitz hori, euskalduna, euskara duena, eta gainera hitz horrek dauka zentzua batez ere kultura hontan, zeren euskaldunak ba, aspaldi bizi izan baitira erderaz ingurutatuta ez, eta hor, ba, horregatik badu indar hori, gero gaztelaniaz arituz gero nik ez nuke esango basko naizenik, oso raro izango izateke, baina bai euskaldu, bai, batzuetan esaten dute ingelesa zara edo batzuetan ez dakit, bai hori, ingelesa zara eta bai, eta euskalduna eta bai, eta izango balitzateke oso raro izango izateke izango balitate eres ingles, sí, y eres vasco, está pagatzen, ez du jotzen, beraz, bai, hori aizkuntzaren bitxikeri edo bitxitasuna.